Arratsaldeon. Bueno, horreku gai ordena, zuez puntu bi dauz, eta gero erreguek eta galderak, bat, ademaz, bigarrena da adierazpen bat. Eta, bueno, hasiera mogutzeko. 2008ko urtarrilaren 29 izandako batzarrari dagokionak eta onartzea. Baduk inok ezer esateko, bueno, espadago ezer esateko, onartutzaten moten da. Bigarren puntua, martxoaren 8ko adierazpen instituzionala emakumeen nazioarteko eguna dala eta. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrak emone jotzu guztu bai, horrelako gauza garrantzizko baten aurri, adostasune bilatzeako. Irakurriko dugu adierazpena dela euretik jasotakoa, baita ere adostutako tekstuetan. Emakumeen mobilizazioak mundua eraldatzen duen emakumeen boterea. 1952an, martxoaren 8 emakumearen nazioarteko eguna ezarri zuen Nazio Batuen Batzar Nagusiak. Martxoak 8ak emakumeen grebak oroitzen ditu, historian zehar euren eskubide laboral, ekonomiko, politiko eta sozialak aldarrikatu dituztenak. Borrokek aldaketak ekarri dituzte legeetan, gizartean eta kulturan. Eta gizarteak berdintasun eta demokrazia maila handiagotarantz aurreratu dituzte. Hala ere, emakumeen borroken garaia ez da amaitu. Mundu osoan eta gure tokiko komunitateetan, oraindik ere, emakumeenganako bereizkeriak eta ezberdintasunak daude, emakume izate hutsagatik. Bereizkeria hori beste batzuekin gurutzatzen da. Klase, etnia, adina, kultura, sinesmenak, migrazio estatusa, sexu orientazioa, genero identitatea edo gaitasunak besteak beste. Beijing ekintza plataformak 25 urte bete dituenean, belaunaldi berriak bat egiten du giza eskubideak defendatu eta genero berdintasuna lortuko duten ekonomia, gizarte eta sistema politikoak irudikatzeko borrokan inor bazterren utzi gabe. Munduko mugimendu honen ustez, generoen arteko berdintasuna ez da soilik oinarrizko giza eskubidea. Baizik eta mundu baketsu, oparo eta iraunkorra lortzeko beharrezko oinarria. Garapen jasangarritako helburuetan jasotzen den bezala. Berdintasuna gizarte osoaren mezu bakar gisa aldarrikatzeko garaia da. Emakumeen borrokek eta kaleetako mobilizazioek instituzioi konpromiso irnoko ariketa egitea eskatzen digute. Genero harremanak eraldatzea gure udalerrien eta gure administrazioen bizitzan. Emakumeen aurkako indarkeria mota guztiak errotik kentzea eta egiturazko indarkeria horren biktimak erreparatzea. Baldintzak eta aukerak eraikitzea izaera guztietako emakumeek tokiko bizitzako ekonomian, gizartean, politikan eta kulturan parte hartzeko. Diskriminazio mota guztien aurka borrokatzea, bizitza erdira ekarriko duten gizarte antolakuntza erantzukideak diseinatzea. Tokiko euskal gobernuok konpromiso horiek gure herri eta hirietan egia bihurtzeko politikak diseinatu eta kudeatu behar ditugu. Eta horrexegatik, Gernika Lumoko udalak konpromiso irmoa adierazi du berdintasunezko gizarte inklusiboa eraikitzen laguntzeko. Pertsona guztien eskubideak eta parte hartzea bermatuko dituena tokiko bizitzan honako neurri hauek abian jarririk. Toki eremuan berdintasunaren konpromisoan aurrera egiteko neurri posibleak hauek izango dira. Udalerriko emakumeen baldintzak eta egoerak sistematikoki aztertzea baliabide, ondasun eta zerbitzu guztiak eskuratzeari dagokionez, bai eta tokiko bizitzan parte hartzeari dagokionez ere desberdintasunak identifikatu eta zuzentzea. Tokiko bizitzako emakumeen eta gizonen berdintasunerako Europako gutunari atxikitzea eta gutunean zehaztutako konpromisoak aplikatzea bere lurraldean. Tokiko berdintasun politikak bultzatzeko langile eta baliabide nahikoak dituen egitura egonkorra edukitzeko urratsak egitea toki mailan edo beste udalerri batzuekin elkartuta. Emakumeen eta gizonen berdintasunerako
tokiko ekintza plana garatzea, haren eragina ebaluatzea eta emaitzen berri ematea. Tokiko arauak arian artikulatzea berdintasun politikak garatzeko eta udal jarduera osoan genero ikuspegia txertatzen dela bermatzea. Indarkeria matxistaren arretarako eta prebentziorako tokiko koordinazio protokoloa garatzea edota eguneratzea. Tokiko jardueretan indarkeria matxistaren biktimei erreparazioa emateko printzipioaren aplikazioan aurrera egitea. Udaleko arau, programa eta zerbitzuen genero eraginaren ebaluazioa arinarian garatzea, udalerriko emakumeek ahalduntzeko programak eta ekimenak garatzeko espazioak eta baliabideak eskaintzea. Toki mailan, emakumeen erakundeekin eta erakunde feministekin etengabe komunikatzeko espazioak antolatzea, berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren aurkako tokiko politikak diseinatzeko eta ebaluatzeko. Berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako Euskal Udalen sareekin, berdin-sarea, bat egiteko urratsak ematea. Sare horren helburua da indarrak batzea eta tokiko gobernuek elkarrekin jarduera eta jardutea berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako politikak, programak eta zerbitzuak bultzatzeko, indartzeko, koordinatzeko eta ebaluatzeko. Instituzioetan ere, feminismoa egunero defendatzen eta eraikitzen delako, gaurko egunak balio behar du halaber, udal honek politika feministen alde hartu duen konpromisoa berresteko. Emakumeen erabekitzeko eskubidea abiapuntua, euren bizitzak zeharka hobetzera zuzentzen diren arlo guztietako politika feministekin, azpimarra berezia jarriz, egoera zaurgarriagoa baten dauden emakume kolektiboengan. Horregatik guztiagatik, Gernika Lumoko udalak honako hau erabaki du, ere bai. Lehenengo, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun eraginkorraren bidean aurreratzeko neurri sorta bat garatzea udalerrian, beharrezkoak izango diren baliabide guztiak bermatuz. Udal kontratazio publikoan klausula sozial eta genero klausulak txertatzeko plan progresibo baten diseinua ziurtatzea. Udal aurrekontuen azterketa egitea, genero ikuspegitik ziurtatuz, udalak hartu dituen konpromisoen bidegarritasuna bermatuz. Emakumeek herriari egindako ekarpenaren ikusgarritasuna hobetzea eta maximizatzea. Eta bigarren aldetik, Gernikako Berdintasun Kontseilua sustatzea espazio ireki gisa, bai herritarrentzat, bai mugimendu feministarentzat, baita ere eragile sozial taldeentzat. Bere garrantzia sustatuz, berdintasun politikekin lotutako prozesu parte hartzailea bermatuz eta taldeen partairetza eta integrazioa osoa ziurtatuz. Bereziki arreta jarriko du parte hartze politikorako zailtasun bereziak dituzten emakume kolektiboen parte hartzea. Eta bukatzeko, Gernika Lumoko udal honek gogoratzen dau, Gernikako mugimendu feministak egiten duen deialdia herritarrei emakumeen nazioarteko egunaren karietara, martxoaren 8 antolatu duen mobilizazioan aktiboki parte hartzea. Mobilizazioa manifestazioa izango da, goizeko guardiko ordu batetan Merkurioko iturrian hasita. Zeu zer bezateko adeko zuen. Hombre, ni bai ditxuguru dut beste gauzetxuet, zalei batzutan dana nastetan da, ez da. Gogoratu bakarrik, Gernikako udaletzien, Gernika Lumoko udaletzien, bulego teknikoko burue, emakumea ere, ekonomia sailako burue, bai emakumea da, eta ustailetik aurrera, sekretari jebe emakumea izango da, oseak, hiru garrantzia handizena udaletzien dekon geuse, danareko garrantzizie, handizena dekona, andrak izango dire, emakumeak izango dira. Eta gero, nazte etxen direz geuse, bai, ze esaten dure, orokorren esan ezkena, dana naztetan da. Hemen ez da etxen distintziorik andrazkoari edo gizenoskoari, soldatan gora bera, esate baterako, untxe, ikusko zen duzan, dauz,
lehen dau bat, oinetora beste hiru udaltzaingoak, handaskoa dire, lau. Eta eureko berkatuak gizona moduen, horre eus epesan, bidire, ez nonok interpretazio rarorik ez etxeko. Besterik ez ebez, hori, gente jakin dizen. Bueno, eskaerak eta galderetara. Bakarrik gogoratu, urrengo barikua azken barikua edala. Behin da berriro esaten gabiz, behin da berriro gogoratzen dugu, baina gauzak ez dizaldatzen eta presioen eskubideen aldeko elkarretaratzea egongo dela pasituko eskailetan, zortzietan. Ja que torraren zeu zer esan bikot, ez da. Bueno, y gente asko edo. Kaldera batzuk ende behar, Gerniken sarreran zeitzen gabizen, eta algo deusen, ez da. O sea que a la entrada del pueblo, veis que está de obras, y las preguntas son, ¿qué se estará haciendo aquí? ¿No? Pues decir que se está prolongando la calle Mestique Basso, que empieza aquí a lo del convento de las Josefinas, y que eso va a terminar en una rotonda. Y entonces que a la salida de Gernika, por la calle que se va ahora, Juan Calzada, te encuentras con la rotonda, eta aurrera, o sea, más adelante va a haber una nueva rotonda, se va a hacer una chicana ahí, ¿no? Y tanto a la entrada como a la salida, y va a haber una nueva rotonda. Y además en la parcela de terreno que hay ahí, se van a hacer 48 viviendas, promoción privada, O sea que se prolonga la calle Mestique Basso, se hace una nueva rotonda, entonces a la salida de Gernika, necesariamente hacia Amorebieta se va a tener que pasar por esa nueva rotonda. Bueno, y luego, cosas del presupuesto del año pasado, que se aprobaron y ya se contrataron la empresa que va a hacer las obras, que hoy creo que presentaban la maquinaria. Estaban los comerciantes y los residentes también preocupados a ver cómo iban a ser las obras de Andramari eta Barrencale. Pues bueno, que está todo organizado para molestar lo menos posible y que las obras empiezan mañana, aunque es con lluvia, últimamente no ha llovido, que empieza mañana. Que la duración de estas dos calles, Andramari y Barrencalea, va a ser de 3 meses y luego también se adjudicó a la vez la urbanización, que alguna vez hemos comentado aquí, de la calle Don Tello, desde la plaza Lehendakari Aguirre hasta el cruce con la calle San Juan, y que eso van a hacer, es la misma empresa, porque en la adjudicación se presentaron ellos, y 3 meses estas dos calles, y después empiezan con la otra, y serán 2 meses que esperemos que para agosto esté acabado. Si en las obras entras y luego no sabes cuándo acabas, pero espero que vaya todo bien. Y ¿cuántas veces hemos comentado lo de la pasarela? Que eso es una eternidad ya, ¿no? Pues bueno, prácticamente está acabado. No se va a inaugurar porque encima no se puede inaugurar porque estamos en periodo electoral del gobierno vasco, al Parlamento vasco. Pero abriremos. La idea era abrir este viernes, pero hay unos pequeños detalles que no ha rematado la empresa. Entonces la próxima semana, no sé qué día, cuando tengan todo eso rematado, pues se abrirá. Y pues yo creo que va a resolver un problema importante de accesibilidad, y con previsión de futuro más que nada, porque sabéis que hay un terreno que en un consejo de gobierno del gobierno vasco dio el sí para hacer un centro de formación profesional donde se dieran nuevas disciplinas, ¿no? Y bueno, esperemos que el gobierno, ya no sé cuándo, pero cuanto antes mejor, ponga en marcha eso, porque está en manos de ellos, y ese pasavide o esa pasarela es para el futuro centro de FP y para el resto de gente que quiera acceder a ese lado, ¿no? Con seguridad. Y nada, que la próxima semana, no sé qué día, pero se abrirá, porque falta rematar pequeños detallitos, nada más. Bueno, va a beste barik.